Ikurpuntuaren arabera ikusten duzuna desberdina izan daiteke. Hori gertatu zaie Asier Martinezi eta Inigo Peñari. Biek zeigarren egin dute Olimpiar Jokoetako finalean. Maia Martinez, sinestu ezin da dagoen bitartean, pena pixka batekin dago Peña. Bigarren ez hobetu du bere marka Martinezek. Nahiko burru nintzen beraietaz, baina, bueno, pozik, lortu dugu bigarren zati hori ondo egitea, dela nire gune indargunea, eta bueno, pozik horregatik. Indarrak neurtu eta kaletzarrean aritu behar izan du Peñak. Gogotik ordaindu dute finalerdietako estrategia. Finalerdietan, da pixka gorretza zen finalerdira begira, eta laurra esan laugarra zekatu bera. Eta esan, pena pixka batekin finalerdietan ez gilego iztut izana eta pixka eta horrelo geratu. Eta bueno, gero final handia, ba, bueno, kales entratuago bat, edo bueno, bestaldeko kare bat joateko gero hori bat izana. Postu beraren aurkia eta infrentzua, beraz. Berbera gertatu zaio Carlota Zigandari. Bi egunetan txanponaren bi aldeak ezagutu ditu. Atzo laugarren zailkatu zen eta gaur 30. izan da. Finaletan finalenak ere jokatu dira, atletismoko proba izarretako batzuk alegia. 200 metroan Degrasek irabazi du, 3000 metroko ezidunean Tzemutaik eta 800 metrokoan Korrirrek. Ari dira pizkanaka dominak banatzen, gero eta gutxiago dira izen abizen falta dutenak. Eta dominak ez ezik aurten errekorrak ere hausten ari dira. Atletismoko abiadura lasterketetan bereziki. Antza, Tokioko estadioko eta pistako baldintzek laguntzen dute horretan. 14 milimetrotako gomazko granuloak ditu pistak, eta horrek abiadura lortzen laguntzen du. Soruak ez ezik, zapatilek ere ba omen dute zerezana. Zapatila harinak eta propultzio zentzazio ematen dutenak ari dira sortzen teknologia berriei esker. Zapatila berezekin ez, kalean ikusten ditugunetik aritzen dira eskitinean. Atzo emakumeak aritu ziren, eta gaurko gizonekoi pasatie testigua. Parkeko disiplinan, Kingan Palmerrek lortu du urrea. Urrea ez, zilarrezko domina lortu du Tamara Salazarrek alterofilian 87 kiloko kategorian. Lorpena baino bizitakoa bizitzea da Salazarren meritua. Atletentzat iparorratz izaten diren entrenatzailerik gabe etorri da Olimpiar Jokoetara. Goikarguek mehatzu egin zioten, entrenatzailearekin joan nahi bazuen, mesede sexualak egin barko zituela izanez. Bistakoa da, iparra galduta ez dela bera ibili. Iparorratzak Olimpiar Jokoetan azken metroak markatzen ditu. 3 egun besterik ez dira falta hitzordua amaitzeko. Arratsaldeon Japoniatik, Tokioko Olimpiar Jokoak azken txanpan sartu dira eta gaur aukera izan dugu Euskal Herriko bi kirolariren jarduna bertatik bertara jarraitzeko. Alde batetik Asier Martinezena eta beste alde batetik Inigo Peñarena. Zuainara, Olimpiar Estadioan izan zea, Asier Martinezek jokatu duen finala ikusten. Ze esango zenuke, bai alde, gaur egin duen finalari buruz, eta baita Olimpiar Joko hauetan izan duen ibilbideari buruz ere? Hori da, lehiatu da 110 metro esietan, eta esan dezakegu izugarria egin dula, ez? Egunero jundalako ba mugarrik ezartzen bere kirol ibilbidean, ez? Azkenean, ba lehenengo egunean lortu zuen sailkatze probako bere lasterketa irabaztea, eta hori ba estreinako olimpiar batzuetan lortzea izugarria da. Hola, finalerdietara sailkatu zen. Finalerdietan lortu zuen finalea sailkatzea eta gainera bere marka pertsonala hobetu zuen 400-ekotan, ez? Utzi zuen 13,27. Eta gaur honenekin lehiatuta 6. izan da, hau da beste bi atleta izan ditu atzetik, eta gaina beste 500-eko hobetu du bere marka pertsonala, utzi du 13,22. Eta izugarria da hori, ez, gaina nola egin duen, ez? Ba, lasai, disfrutatuz, oso modu naturalean, beak esateu, ez, ba, hasiera igual ez dala besteena bezain indartsua, baina gero oso 3 egunetan oso ondo amaitu ditu bere lasterketak, eta nik batez ere nabarmenduko nuke ba ze gertukoa dan, ze naturala ez, edozein 21 urte dauzka, ba Euskal Herriko edozein gazte bezala, ez, gaur gurekin egonda prentsaurrean eta esaten genion eta orain zer Asier, barain gogoz Euskal Herrira bueltatzeko eta etxekoekin eta kuadriakoekin ospatzera, gero pare bat aste opor
eta iraian berriro ba entrenamenduak eta ikasketak, ez? Azkenean zientzia politikoak ikasten ari da. Orduan, nik hori nabarmenduko nuke, ez? Nik uste baduen naturaltasuna, gertutasuna, freskotasuna, esan daiteke plazagizon bat dala, ez? Eta ala jardun du egun hauetan. Eta zu, ba, eskarmentua handiagoko kirolari baten jarduna jarraitzen egontzea, Tokioko arraun eremoan, Inigo Peñarena, arkere seigarren egin du. Nola ikusi duzu, ze berez aurre ikuspenak, ba, zeakin zetatik borrokatzea zen, ez? Dominen gatik borrokatzea. Nola ikusi duzu? Bueno, kasu honetan, Inigo Peñak lehiatzen du Paco Cubelosekin batea, kabi mila modalitatean, piraguan, eta Asier Martinezekin alderatuta ja urte gehiagoko ibilbidea du, goi mailan ibili dira urte askotan, munduko txapeldun orde izan dira bi aldiz, munduko kopako probak irabazi dituzte, Inigo Peña olimpiar kirolaria izan zen Rion, diploma lortu zuen, bosgarren izan zen, eta kasu honetan, behaien lehenengo helburua bazan finalean sartzea, baino ez da harrigarria maila hortako ontzi bat finalean sartzea, behaiek buruan bazuten baita dominaren bat lortzeko aukera, bai ikusita behaien ibilbidea, eta baita ere ze sasoi puntuan iritsin dian Tokiora. Gero egia esan, ba finalean seigarren egin dute, behaiek nahi eta uste baino postu okerragoa, zeren dominaren bat lortzeko intentzioa edo bazuten, baino zortzigarren kaletik egin dute arraun, eta esan dutenez, ba, aize desente jotzezun, eta horrek ba, zaildu egin du behaien lana. Hori bai, uretatik atea dianen, bilak esan du, sekulako estropada egin deu, aldeun guztia egin deu, eta horren aurrean, ba, ezer gutxi dago esateko, kirolari batek guztia ematen duenean, eta alduen ondoen egiten duenean zerbait, ba, ezin diozu aitzakiari jarri. Inigo Peñaren kasuan, ba, tokatzen zaigu bueno, porrak hartzea, burua eguraztea ere bai, eta gero erabaki beharko du, ba, zer egiten duen, piraguan jarraitu edo ez, eta piraguan jarraitzekotan nun jarraituko duen. Ze kabi mila piragua mota desagertu ingo da olimpiar jokoetatik, eta orduan ba, piraguan jarraitzekotan ba, beste distantzia eta beste ontzi baten alde egin beharko luke, eta ba, horrek esan nahi du, ba, erabakiak hartu beharko lituzkela, baina bueno, nik uste, emaitza txukuna da, nahiz da espektatibak seguruena haundiagoak zian. Bai, kirola azkenean erakusten nahi zaigu, ez? Ba, dena ez dela erresa, zein zaila den domina batzuk lortzeak, gaurkuk jarraitu ditugun probetan, hautagai nagusiak zianak zilarrarekin konformatu behar izan dute, eta bueno, argi dago seigarren postu bat ba, mundu nahin beste kirolari egonda, eta lehia ingogorra izan da, ba, ba oso postu honak direla, balio eman behar zaiela olimpiar diploma hauei, eta bueno, ba, ja azken txampan sartzen gara, ikusi beharko dugu urrungo egunetan ba, gure kirolarian jarduna, batez ere taldekako kiroletan ba, aukerak izan daitezke dominak eskuratzeko, bat ziurra da futbolean, eta bueno, ba, ikusiko da ba, waterpoloan eta bestelako kiroletan zer gertatzen den, eta Elena Loio maratoilariarekin ere, bai. Eta besterik gabe, ba, sayonara Euskal Herria. Sayonara. Japonia herrialde berritzailea da. Teknologia digitalen esparruan bai behintzat. Mundu fisikoak eta virtualak bat egiten dute hango errealitatean. Digitalizazio hori olimpiar jokoetan ere islatzen da. Hainbat esparrutan puntako teknologia erabiltzen ari baitira. Jokoak 8K bereizmenean ikus daitezke Japoniako NHK telebistakatean. Kalitate horretaz gozatzeko baina telebistak ere puntakoa behar du izan. Probak bereizmen ezin hobean, 360 graduan eta denbora errealean ikusi ahalko dira. Hori gutxi ez eta 3D teknologiaren bitartez ere ikusi daitezke atletak. 4 kameraren bidez partaide bakoitzaren 3 dimentsioko ikuspegia lortzen da. Eta horrela, inteligentzia artifizialari esker jarraipen zehatza egin alzai ordenagailutik. Mugimendu guztiek ondo analizatzeko bide ematen du horrek. Horrez gain, jokoetan 5G teknologia ere erabiliko dute. Datu kopuru ikaragarria ematen dute abiadura izugarrian.
eta hala kasetarien lana errazten dute. Ez da erreza horrelako teknologia eskura jartzea, baina egiari zor askoren lana eta gozamena errazten du. Are gehiago jakin da oraingoan zeltasunak daudela jokoak bertatik bertara ikusteko.